18 pertsona atxilotu ditu Guardia Zibilak herrira mugimenduaren kontrako operazioan. Bilbo, Iruña, Gasteiz eta Erraniko herriraren egoitzetara sartu da Guardia Zibila, Eloi Belasko epailearen aginduz. Egoitzak isteko agindua emandu epaileak eta interneteko zein sare sozialetako kontuak blokeatzeko. Hernaniko herriraren egoitzan atzeman dituzte gehienak, batzar orokorra egiten ari zirela. Gainerakoak, Gipuzkoa, Araba, Bizkaia eta Nafarroan atxilotu dituzte. Terrorismoa goratzea eta erakunde terroristarekin kolaboratzea egozten diete. Herrira mugimenduak bere adierazpena zabaldu du Baionatik. Bake prozesuaren alde egindako lana kriminalizatzeko nahia salatu du kolektiboak. Era berean, Estrasburgoko giza eskubideen epaitegiak Parok doktrinaren inguruan hartu behar duen erabakiarekin lotu dute gertaturikoa. Espainiako estatuak bake prozesuaren aurrean duen jarrera erakusten duela azaldu dute. Jorge Fernández Díaz, Espainiako Barne ministroak, operazioaren inguruan hitz egin du. Herrira, etaren tentakulua dela esan du, eta berretsi, Madrilek ez duela erakunde armatuarekin negoziatuko.